Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Gaur gauza ederrei eskini nahi diegu irratsaio. Izan ere, gaurko egunez jaio zen Stendhal, jaiotzako izan deiturez Henry Bale, 19. mendeko frantziar idazlea. Errealismo deituriko estiloaren aitzindari eta ikurretako bat izan zen, eta berari zor diogu Stendhal sindromea kontzeptua. Stendhal sindromea, gizaki bat oso ederra den zerbaiten aurrean dagoen unean sentitzen duen ondoeza da. Bihotze ritmoaren areagotzea, bertigoa, nahasme mentala eta eldarnioak ere sor ditzakeen gaixotasun psikosomatikoa. Arrapa ezinaz Ordean ustatu hoietan Iluna barretan Antza denez, Stendhal idazleak deskribatu zuen fenomeno hau lehen aldiz. Idazle honek 1817 Italiako Florentzia hiriko Santa Croce basilikan bisitan zegoela, fenomeno honen deskribapen zehatza egin zuen. Hau idatzi zuen. Arte ederrak eta sentipen gartxuek eskaini ohi dituzten zirrara zerutiarrak topatzen diren unkipen puntu horretara iritsi nintzen. Santa Crocetik ateratzen ari nintzela, bihotzak taupadak ematen zizkidan. Bizia nigan agortua zegoen. Erortzeko beldurrez den bilen. Eta hortutik zerbait ederra ikusi eta zur eta lur geratzen garenean, Stendhal sindromea jasan dugula esan ohi dugu. Looks like it was painted by a 2-year-old kid. Hot air. Hot air. Ignorance is bliss here, well I'm not pleased. Does she spread your opinion like a wretched disease? Hot air. Eta ba dago musika baino ederra horik? 1976ko urtarriaren 23an euskal musikaren jaialdi arrakastatsu bat egin zuten Donostiako Victoria Eugenia antzokian. Frankismo garai bete-betean ospatu zuten Jarrai antzerki taldeak antolatuta eta sarrera guztiak saldu ziren. Aurkezpen lanak Jarrai antzerki taldeko Ramon Seizar Bitoriak eta Trio Kemeneko Marian Arregik egin zituzten eta hau izan omentzen bota zuten esaldietako bat. Gazteok izan zaitezte jeie edo nahi dezutena, baina lehenen eta beti euskaldunak. Jaialdi ederra benetan bai, Benito Lertxundi, Kemen Irukotea Filarmonikarekin, Mikel Laboa, Lourdes Iriondo, Zuazna Baranaiak txalapartarekin, Arantxa Gurmendi orkestrinarekin. Arazoaz ahorai, salako lehiora, iparra laegua, denez jakitera, iparra balin bada, goraintzi salari, eneko horbitzaren xerka, txindadila sarri, iparra balin bada. Zer esan handia eman zuen jaialdiak eta euskal kantagintza berriaren abiapuntutzat hartzen da. Urrengo asteko zeruko argian garaipen handia izan du gure hizkuntzak irakur zitekeen jaialdiaren inguruan. Bada paradoxikoa bestalde, gaurko egunez 2008 urtean Alaskan eiak hizkuntzaren azken hiztuna hiltzen, Mary Smith Jones 93 urterekin zenduzen hizkuntza desagertu araziz. Baina, kontatuko dizuedan hau bai ederra. 2010ko ekainean, Anxogak Daily Newsek Guillaume Ledoux unibertsitateko ikasle frantsesari buruzko artikulu bat argitaratu zuen. Antza denez, Ledoux 12 urte zituenetik eiak ikasten aritu zen bere kasa. Hau umeentzako abesti bata eiak hizkuntzan. Zeshao, zekala, zekot, zekaietlesh, zekot, zekaietlesh. Zeshao, zekala, zekot, zekaietlesh, zekot, zekaietlesh. Zilach, zitxak, zizatzenik. Zeshao. Urrengo efemeridea ez dakit Stendhal sindromea de, baina fenomeno bitxi bat behintzat bada 1954ko urtarrilaren 23an, hau da, gaurko egunez,
Ernest Hemingway idazleak hegazkin istripu bat izan zuen eta kalterik gabe atera zen. Hori ez da hain harritzekoa. Bitxiagoa da jakitea aurreko egunean urtarriaren 22an beste hegazkin istripu bat izan zuela eta orduan ere zauririk gabe irten zela. Hori da zortea hori. Hemingway, Ugandako Murchison ur jauzien gainetik egan egiten ari zen. Bere emazte Mary Welch, kazetari eta idazlearekin batera, hegazkinak zutabe elektriko baten kontra talka egin eta larrialdiko lurreratzea egin behar izan zuenean. Idazleak kolpe handi hartu zuen buruan eta emazteak saietxak hautsi zituen. Istripuaren ondoren, beste airerontzi batek osasun zentro batera eraman zitzala eskatu zuten. Hurrengo egunean, hegazkin horretan zaudela, lehertu egin zen hegazkina aireratu aurretik. Sugarretatik ihes egitea lortu zuen leihoetako bat hautsiz, baina oraingoan zauriak handiagoak izan ziren. Komunikabideek hiltzat jo zuten eta bere ibilbideari buruzko obituarioak argitaratu zituzten. Hemingway aste batzuk behar izan zituen sendatzeko, baina ez zituen ondorio fisiko eta psikologikoak gainditu. Urte gutxitara hiltzen Hemingway, 1961ko uztailean, bere buruaz beste egin ondoren. 61 urterekin, bere eiza eskopetarekin. Bere 3. saiakera zen urtebete baino gutxiagoan. Baina ez da sindromeaz ari ginen eta beraz musikari batekin amaitu nahi dut. Gaurko egunez jaio zen Luis Alberto Spinetta, argentinar rock musikagile, abeslari, gitarrista eta poeta. Hego Amerikako rockean eragin handiena izan duen musikarietako bat. Charly Garziarekin batera, Argentinako rockaren aitatzat hartzen da. Almentra, Pescado Rabioso, Invisible, Spinetta Jade eta Spinetta y los Socios del Desierto taldeetako liderra izan zen. 62 urte zituela hiltzen biriketako minbiziak jota. Eta bere omenez, gaur Argentinan musikaren egun nazionala ospatzen dute. Beraz, guk ere ospatuko dugu. Corazón yo llego igual, todo siempre se podrá elegir, no me escribas la pared, solo quiero estar entre tu piel, y si acaso no brillara el sol. Baina entzuleok musika zaratagoko kontuak prestatu ditugu zuekin elkarbanatzeko. Jakina, zuei gustatzen altzaizu improvisatzea? Asko, gehiagi. Bai? Bizitzan edo beste leku batzuetan ere bai? Bizitzan asko, holtzan ere musikan pixka bat. Bai? Bueno, gaur kafe hutsa hartuko dugu improvisaketak oso ondo ezagutzen dituen Egoitz Aizpururekin. Eta Develop dantza lehiaketari buruz hariko gara. Lehiaketaren helburua da dantza klasikoko gazte talentudunak, hau da 10 eta 19 urte bitartekoak aurkitzea eta haien ibilbidea sustatzea. Eta astebururako arte eszenikoen planen zerrenda ere osatuko dugu, Eta Iker Iriarte dator hautsak arrotzera beti bezala. Entzuleok, badena pres gure estendalazo partikularrerako. Urtarriak 23 ditu eta ostirala da. Ongietorri guztioi, bigarren kafera. Naiz irratian zarete. Zuekin entzuleoko Jana Maritorenak enbe, egunon? Egunon. Eta zuekin Goiuri Ezeizarandia, egunon? Egunon. Izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Elurbide gaur bigarren kafeak 1113 du. Goizak 10 eta 16 minutu iaia 17. Urtarriak 23 eta 3, urrengo 2 orduetan zuekin
bat egiteko asmotan. Ongi etorri guztioi, naiz irratian zarete, bigarren kafean. Guri estendalazua gustatzen zaizkigu eta baita edertasuna ere, baina tira, irratxo jau leku seguru bat izate ere gauza ederra da, eta Iker Lauroaren kantu honekin abiatuko du gaurkoa. Leku seguru bat, 5. solairutik, oraindik nahiko aletu ez dugun diskontatik, entzuleok, joango gara berreskuratzen, duela hilabete pare bat Ikerrek kaleratu zen disko, bai kantu batzuk entzun ditugu, baina tira, laizter Iker Lauro bare gurekin elkarrizketa akustikoetan izatea nahiko genuke, eta izango da, tope dabil gizona, estresatuta, baina zine egin digu, tartetxo egingo duela laizter, gurean diskotzarrau aurkezteko. Polemika dago gure txatean, entzuleok, goizeko 10:19 ditugun honetan, Gorkak dio egunon, nire maite duta asteburuko plan mordoa gaur, US Zinema jaialdia, bihar bertsoak antzu bolan, eta igandean, auspoa eta tunela ikustera, gehi etxea garbitu, etxea duenak etxea garbitu behar du Gorka. Inigo ondo pasa Zaldibian eman eskuminak, eskerrik asko bai gaur esan ezinekin, Zaldibian izango gara, uste dut oraindik sarreratxo batzuk geratzen direla eskuragarri, eta hemen Gorkak dio dantza flojo igual. Eta Indiokerrek dio, ona dantza, azken momenturaino itxeiten. Eta derrepentin, koreografia ederra. Ez nago ados zurekin, Gorka. Oida gauza ederra, ez? Bat iruditzen zaiola dantza ona izan dela, bestari ez dena subjektiboa dela. Eta ordan pentsatzen dugunean, ze gaizki egin dudan hau, gian ez oso gaizki egin, norbait iruditu zaio ondo egin duzula. A ber, nik gauzat esan behar dut, subjektibotasun horrek badu espazio bat objektibotasunerako. Eta objektibotasun horretan datu batzuk. Bat, gure planoan oian azken nuen ikusten. Beraz, galdu dugu guiruron artean hemen dantzan benetan zilegitasunez egin dezakeen bakarra. Hori lehenengo puntua. Orain ikusten dugu oiana gure planoan. Vale, bigarren kontua. Azkeneko pausua Goiurik ez du egin. 4 pauso ditu gure koreografia goizero. Goiurik laugarrena ez du egin. Eta zer gertatu zait? Ustakit, amore manduzu. Bai. Oso nekatuta nago. Beraz, ni eta Goiuri dantzan. Goiurik ez du dantza osatu. Hombre, Indioker, ni Gorkarekin bat nator. Gaurkoak ezin duela izan, gure dantza adierazpen eta nolabait maila gorenaren erakusle. Gauzak diren bezala. Oiana, biz bost? Bai. Zubatez ara biz bostetaz? Esan behar nun, hori tentzanean zin behartzan. Uste dut ezin zenuela... Besteak moztu arte bezala... Uste dut ezin zenuela zuk itzegin, zenik esan dizut biz bost, nik zuri izena bost aliz esan arte, ez? Bira, hortasun nintzen gogoratzen hola. Norbait gogoratzen bada, egoitzik sonatzen dio, ez, gure gonbidatua begiratzea baina ez du. 3 aldiz. Agian biz bost horren arabera, zenbaki horren arabera izango da? Nik ere bosta ez nun gogoratzen. Bueno, nik bost ez, igual biz bost. Ez dakit. Guk biz personal. Hau, bera, Indioker gure belaunaldiko da. Nik uste, Nik uste biz bakarrik. Biz personal da oso kristau eskola, gozat esango dizut.
Bale, hori naiz konturatu. Hasi naiz gauzak pagatzen, dio Gorkak, egunon, por cierto, ole, zeona, oiana ongitorri. Eskerrik asko. Ba maite duten tarteari egin bar diogu leku, eta maite duten tarte hori leku egiteko, oianari esakatu nioke, abiatzeko, baina uste dut pixkate hankamotz dator lagor maite dut giroan. Esango dut. Ez baduzu? Bai, esango dut. Zena zure maite dut oiana. Begira, ari ginen Stendhal sindromeaz eta edertasuna duten gauzez edo pertsonez eta barrez, eta bururatorri zait, gaur efemerideetan kontatu dugun zerbaitekin kontzertu bat aipatu dugu, Victoria Eugenian egin zen bat, eta Arantxa Gurmendi aipatu dugu bertan izan zela. Nik Arantxa Gurmendi ezagutu nuen Goenkalen, lan egin nuenean bertan, eta gero hasi berriaken gure aktore zuzendarietako batzen, eta berarekin harremana nuen, eta gaina Donostia, topo egiten genuen, eta jakina da, berak 2010-tik Alzheimer gaixotasuna zeukala, eta bere senarra ikusten nuen bakoitzean Donostiatik paseatzen edo, beti sentitzen nuen maitasun edo gustatzen zitzaidan gizon hau ikustea, ze zaintza izugarria egin zuen bere emaztearekiko, eta uste dut oso gauza ederra egin zuela, eta oso gauza ederrak transmititzen zituela. Eta Antxoni nahi nion esken, ez dakit, etorri zai burura bera, eta edertasun hori bera ikusten nuenean, sentitzen nuen, hor aipatzen ziren gauzak edo, ez, biziklitaz gurutzatzen nuenean, zerbait polita sentitzen nuen, eta zaintza egiten duen jende horri guztiari nere maite dut gaur. Eta zure maite dutago, Juri? Begira, nik gaur nere maite duta eskini nahi diot, gaur goizan Instagramen topatu dudan story bati, une bat izan da. Kontua da, guk hemen zerbait aipatu genuen pasaden denboraldian, It Ends With Us pelikulak, pelikula bate egin zutela eta aktoreak direla Justin Baldoni eta Blake Lively, eta beraien artean gero sekulakoa egon zela, eztabaida egon da, eta epaitegietan daude, oraindik ere, argitu gabe, antza denez, zer gertatu zen, eta oso bertsio desberdinak dituzte, ez? Justinek eta Blake Lively. Orduan, ze gertatu da? Hemen justizia estatu batuarranik ez dakit oso ondo nolakoa den, nola funtzionatzen duen, baina aste honetan argitaratu dituzte Blake Livelyren eta ez soilik beraren, baizik eta pelikularen bueltan egon den jende guztiaren emailak argitaratu egin dituzte. Benetan? Bai, ze antza denez, epaiketarako garrantzizkoak dira, ea Sonyko presidenteak zer esaten duen aktore hauen inguruan, ea edabidek zer esan duten, distribuitzaileek, programatzaileek, dena, eta orduan, email pribatu eta intimo guztiak argitaratu egin dira. Batetik, harrituta nauka horrek, agertu zitzaidan albistea eta hasi nintzen irakurtzen, eta iruditu zintzaidan segulako intimitatearen aurkako terrorismoa. Ze, gauza batzuk agian garrantzitsuak dira epaiketa honetarako, baina beste, gauza asko niri iruditu zaizkit, ez dutela ezertan laguntzen, ez, epaiketa honetan, eta badela informazio pribatu, eta guk ez genukela zertan irakorri. Baina, hau zen testu inguruan jartzeko. Atera den email horien artean, badago bat, bazakit Sonyko, edo, zinema egintzako enpresa garrantzitsu bat, eta Jamil aktorearen arteko email bat da. Jamila ezaguna da, aktore izateaz gain, mugimendu feministan oso sartuta egon delako, eta badelako estatu batuetako, pertsona famatuen artean, agian feminismoaz gehien hitz egiten duen aktore horietako bat, ez? Eta bere plataforma erabiltzen du asko horretarako. Eta antza denez, Jamil, eztabaida honetan, ez dago, eztabaidako emakumearen alde. Blake Livelyren alde. Eta orduan ikusi dut nola jendea joan zaion arrapaladan Jamili esanez, zu ez altzinen feminista? Eta orduan, emakumeko jauak gaur azalpenak eman behar izan ditu Instagram kontuaren bidez, esateko feminismoa mugimendu politiko bat dela, feminismoak ez duela esan nahi aizpatasun itxua, eta feminismoak ez duela esan nahi beste munduko beste emakume guztiak ondo erortzen zaizkizula, eta orduan berari beste emakume aktore bat gaizki, harreman ez badute harremanik, edo harreman txarra balin badute,
horrek ez duela esan nahi ez zela feminista, eta gehitu du, niri gaizki erortzen zaizkidan emakumeen alde ere borrokatuko dut nik. Hori bada, feminismoarik emakume guztien alde borrokatuko dut, baina ez du esan nahi, itxuitxuan, lagunak izan bargarenik soilik emakume izateagatik. Eta iruditu zait, hori azaldu behar izatea, hasteko, mezuak idatzi dizkioten guztiak iruditzen zaizkit, ez dakit, beraien bizitan bi lerro baino gehiago irakurri ez dituztela, edo ez dutela ulertu nahi. Eta hori ekarri nahi nuen gaur ona, ze ikusten dut jendea oso galduta dagoela, eta batzuetan, ez dela soilik galduta dagoela, baizik eta galduta egon nahi duela, ze hobeto bizi dira horrela eta privilegioi uko egin gabe, eta hainbeste onura lortu dituen mugimendu bat lokazten. Eta orduan ekarri nahi nuen kontu hau ona, ze guztiz zilegi da, jamili, Blake Lively gaizki lortzea, ez dakit, guztiz zilegi den bezala niri beste edozein emakume gaizki lortzea bezala, eta horrek ez du esan nahi feminista txartelak endu behar digutenik. Bai, ala da, bide batez, indiokerrek erantzun digu, biz esaten bakarrik, 3 aldiz. Hori ez, nik hori. Eta biz eta bestearen izena 5 aldiz. Hau ez dut lortu, biz oiana, eta orduan 5 aldiz ez dakit. Gu behintzat urrola jolasten ginen. Gauza bat, nik berriro nire hemen espazio personal aterako dut, eta da altuen diskriminazioaren espazioa, bai. Atzo zartako edar hartu nuen, nire soziadean, afaria prestatu ostean, gauzak norbaitek inoiz pentsatu zituelako, gizaki guztiok metro eta 75 neurtuko bagenu bezala. Eta badakit badela privilegiotik hitz egitea, altua zarelako diskriminazioa salatzea, entzuleo, baina barkaiazue, mundua batzutan ez dago eginda altuentzat, eta nik atzo hartu nuen Jesu Kriston zartako, oraindik buruko mina daukat, gure soziadean aire estraktorea, zuen inguruan dagoen estrakzio sistema hori, dagoelako ertz puntadun egurrezko batzuekin amaituta, metro eta 75, metro eta 78, metro eta 80 altura izango du gehienez, eta nik oraindik daukat hemen garezurraren alboan. Atzo iritsi nintzen etxera da jarri nuen buf bat, eta bufaren barruan 5 izotzko skor, paperean bilduta horrela gehiagiez. Gero, oera joan nahi nuen, egautan egoen, almohada bustita. Izotza gurtzen joan zen. Gaur jaiki naiz ibuprofeno hartu eta kriston gaztako minarekin. Maite dut ez da daukat. Zego, Juri? Atera dut munduko bibolen txikiena. Zure dramari musika jartzeko. Guk astea ondo bukatu behar genuen, Bukatuko dugu, ondo? Pepino. Ondo bukatuko dugu. Ikusiko dugu. Entzule 20 erdiak eta gaurko gure lehen gonbidatuari harrera egin beharko diogu hemen segituan. Bigarren kafean, ongitorri guztioi, Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Eta esan da bezala, bagoaz aurrera segituan, jaun Andreok, gaurko lehen gonbidatuari ipatu bezala, aurkeztu behar dizuegulako. Ez dezatela esan, saiatu, ez zinenik. Ez dezatela esan, apurtu, ez zinenik. Zer dakite astu noiek zure Irudikatu, laneko bazkarian nagusiari buruz esan beharretzen dituenak esan, eta nagusiak entzun egin dituela. Gertatu zait. Zergo, Juri? Gertatu zait. Bira, hortxe daukazu, edo nori gertadakioken egoera bat, ezta? Zuk esan duzun bezala, zuri gertatu zaizu, eta improvisatzea eskatu dizutena. Baina nola?
Orain denen aurrean begirada guztiak gure gain Jesus, daudela zerotik egoera hori asmatzen hasi. Gorputzean urduritasuna, lotxa, beldurra, segurtasun falta. Askotan hori guztia eta gehiago sentitzen dugu improvisatu hitza entzuten dugunean. Baina, landu aldaiteke, eta berarekin gozatzera iritsi aldaiteke. Akatsak bikoitz ordaintzen, probatu alduzu zeure burua. Irakasleak zerbait galdetu eta ez erantzuteko, boligrafoaren bila lurrera begiratzen zutenetakoa nintzen. Eta horrela sentitzen nintzen, dantza edo antzerkiko irakasleak improvisatzeko esaten zigunean. Atzera begiratu eta nirekin ari alda. Improvisatu? Nik oraintxe zerbait momentuan sortu aurretik pentsatu gabe? Ziur aski, norbere buruarengan konfiantza gehiegi ez dugunean, segurtasun falta gertzen da, kontrol ezari beldurra, biluzik sentitzen gara, epaituak izateko beldurrez. Ez daude norbaitek sortutako pausu edota testua gure aurrean. Improvisaitketa hitzak horixe sor dezake batzuongan. Dena kontrolpean ez izatearen sentsazioa, ez jakintasuna. Beldurreri izaten nuenik lehen, baina lehen. Izan ere orain, gozatzera iritsi naitzela esango nuke. Improvisatu hitza entzun eta ez dut lurrera edo atzera begiratzen. Ez dut beldurrik sentitzen. Apurtu ezkineni. Eta gure gonbidatuak? Nola bizi zituen lehen improvisaketak? Eta nola bizi ditu gaur egun? Egoitz Aizpuru da bera, Bilboko aktorea eta eskarmentu handia du improvisaketetan. Formakuntza handia jaso baitu horretan. Madrilgo Jamin Antzerki Eskolan 7 urte zaritu zen. Eta duela urtebete Bilbora bueltatu eta euren Bilboko eskolan lanean dihardu. Beraz, improvisaketekin gozatzen duela pentsa dezakegu. Eta horrela, Supituki taldeko kideetako bat da. Antzerki improvisatua egiten duen taldea. Euskaraz improvisaketak egiteko gogoa zuen jendea elkartuta sortu zen taldea. Eta izenak berak dioen bezala, bapatean, ustekabean, bere alaxe, zirt batean sortzen dute. Bapatekotasun horretaz gain, momentu horretan sortutakoa hortxe geratzen da. Galkorra dela esan genezake, eta hortaz, emanaldi bakoitza berezi eta bakarra da. Bertan 6 edo 7 istorio sortzen dituzte, eta ez dute holtzan ezer behar izaten. Ikuslego eta teknikariarentzat aulkia eta aurreko entrenamendu handia, hori bai. Eta nola entrenatzen da momentuan istorio bat sortzeko? Hainbat teknika daude horretarako, eta gaur hoiek eta Supituki taldea barrutik ezagutzeko aukera izango dugu. Arratsaldean Laudion eskainiko duten emanaldiaren atarian. Ongi etorri bigarren kafeko kafe hutxera, Egoitz Aizpuru. Egunon. Egunon eta ongi etorri bai. Bueno, lehen galderak egin barko dizkizugu, gure gonbidatu guzti egiten dizkiegunak, Goiurik egingo dizkizu. Ez gaur 3 dauzkago. 3. Bai, ze entzule batek galdetu du, Oianak Bilbotarra esan duela, baina berak uste zuela Oñatiarra zela, eta orduan, kurrikulumean ze jartzen du? Oñatiarra naizela jarriko hau bau. Benetan? Inoiz ez dut esan Bilbotarra naizenik. Izketan oso Bilbon bizinaiz. Bai, igual horreatik, igual hori. Ez dakik kurrikulunian Oñatiarra naizela jartzen da. Beratiko tontxe bertan. Bueno, Bilbon bizi den Oñatiarra. Karo, nik Bilbo jartzen du goian, eta Bilbo esan dut. Baina elbidea jartzen zuen akaso. Entzulen batek idatzi da hori. Eza, Oñatiarra zarela, bai. Gauza esango izut, elkerzketa hasi eta segundu gutxi beharko genituen, bere izkera, nungoa zen. Santutxukoa etzela baizatzeko. Han bizi naiz. Santutxun bizi altzara. Bebengo, erreferentzia Bilbotarra horixe etorri zaitetaten ba. Santutxun bizi naiz, baina bai, igarriko zan ere Euskal Kixeagatik Oñatiarra nitza. Bale, orduan, 3 galdera zirela esan dut. Bat argituta. Argituta, eta orain bai, bigarren kafeko galdera ofizialak egin behar dizkizut. Nik 2 egingo ditut, eta zuk aukeratu behar duzu bietako zein erantzun. Bakarra, konformatzen gara bakarrarekin. Lehenengo galdera da. Etorriko balitz orain zinema zuzendari bat, eta esango balizu. Zure bizitzari buruzko pelikula bat egingo dut. Baina, zindet kontatu jaio zinenetik orain artekoa. Konta dezaket soilik zure bizitzako etapa zehatz bat. Etapa hori izan daiteke motzagoa, luzeagoa, baina etapa zehatz bat, soilik. Ze etapa aukeratuko zenuke, gero horrela pelikula batean islatuta ikusteko. Hori da, A galdera, eta orain, B galdera. B galdera da, nola gustatuko litzaizuken zuri izatea, edo nola irudikatzen duzun behintzat, zure funerala. Beraz, esan bezala, 2 galderak daude hor, pelikularena eta hiletarena. Eta zuk aukeratu behar duzu, bietako zein erantzun. Jesus Maria eta Jose, eguakin lotutako bilerak, osea, galderak bisak, ez? Era bat.
Funeralak ineztot gura pentsaikia, orduan besti erantzungo. Eta galdeketan zebitzen neurrixan, ni oñatiarra naiz, eta oñatin bizi izan nintzen, Madrila joan nintzen arte, orduan, pelikula hasiko zen Madrila joan aurretik, urte bete aurretik, eta gaur arte, edo, bueno, Supituki antzerki konpainiak ontsa sortu da, 3 urte dakon arte edo lako historian bat. Hori gusta deixat, historia hori. Oso ona. Nik hortik galdetuko diot pixka bat. Esan duzu Madrilera joan aurreko urtetik, ez? Orain txu arte edo. Eta ni galdetu nahi nizun, nolakoa izan zen Madrileko esperientzia, baina kaso urte bete lehenago hortan ere zerbaitek eraman zintuen Madrilera antzerkia ikastera edo? Hau izan zen, nik antzerkien kontaktua dakot oso berandu. Oso berandu esan gura dut, normala edo oikuena izaten da, ez dakit, ja 15 urtekin edo 20 urtekin. Nik leheneko kontaktua antzerkiekin eta 15 urtekin igual dakot. Antzerki improvisatua ezauketan dut, igual 17. Azte naiz Madrila joaten kurso intensiboak itxera, azte burukuak. Kurso intensibo horreikin, ez dakit 4 o 5 kurso intensibokin, oñatin sortzen dugu talde bat, Supitukin lehenengo fasi izango litzakena. Eta hor bolo batzuk iten azten gara, baina bueno, hor... Hori duela 8 bat urte izan daiteke edo gehiago? Ez, hori izan lehik 10 urte. 10 urte dola izango da. Eta orduan azten gara, bolo batzuk iten esaten ebilen, baina bueno, danok ez gauz energia berdinakin, batzuk energiak beste leku batzutan jarritia dakoi, danak era artistikoan, baino etzan. Eta orduan niri aztexat, eta nik hau ikasiko ganeu, ez kurso intensibotan baizik eta formakuntza kontinuo baten, jarraixau baten, eta hasi nintzen begira aukerak Madrila joateko eta hori, 2 urte joateko aukera neukela ikusi, ekonomikoki posiblia zala, eta esan ja, gauza bat itxea gura dozunean, dakitzunean aldozula, eta ez pozu iten, gaitza jota harrapokoko zago, momentu bat. Eta inin behar izan lehen, 2 urtetako joan nintzen eta 7 hon nintzen. Eta zer izan ziren 7 urte haiek? Nola bizi izan zenituen? Bueno, argi dago 2 urterako junta 7 izan baldin bat ziren, gustora gontzinen ezta. Bai, gustu nintzen eta gauzak ondo joan zian. Joan nintzen eta apunto nintzen jamin antzerkien eskolan, eusen klase danetan. Aztelen, astearte, asteazken, ostegun, ostiraletan jamin antzerki konpainiako showetan egoten nintzen, produzio lanak iten, eta bueno, erabat sartu nintzen mundu hortan, pandemia etorri zan, pandemiak dana pikutara otauen, orduan berriro fabrika batea buelta behar izan nintzen, fabrika hortan urte bete hon nintzen, gero klasiak emuten azteko aukeria etorri zan, antzesten aztekua berriro bebai, ja formakuntza bajasotan eukalako, eta poliki-poliki, hor antzesten da honitzen beste 4 bat urte edola, eta gero berriro hasizian gauzak, Madrilen gauzak bukatu ziala sentitzen hasi nintzen. Eta gauzak zela bukatu zian Madrilen, zanen, etxera boltako naiz, berriro Euskal Herrira. Kasu hontan Bilbora. Oinatira ez. Eta Bilbon klaseak ere ematen dituzu, baina zer izan zen? Berehala sartu zinen hemengo jamin eskolan, edo eta hori ere prozesu bat izan zen? Prozesu bat izan zen, kontua da, nik Madrileko azkenengo 3 urtiak pasau nitun, hasieran 2 astian behin, eta azkenengo 2 urtetan astero, Madriletik Bilbora etorri klaseak emon da Madrila buelta iten. Astero iten itun viajiak. Blablakarrian komenta iso asko, jende asko ezautu, eta, divertidua da Blablakarra, baina ez da 3 urtetik gora luzaketako dinamika bat, ez? Ja bizitzak esaten dutzu, edo egunerokotasunak esaten dutzu, zu, obaten obestian, ez? Eta
nola sortu da supituki esan duzu ez, pixka bat oinatin lehenengo hasierako, bueno, eta hasi zirela, eta nik esan dut hemen euskeraz, ez, egin nahi zen nutela, eta hola taldetxo bat sortzen joan zinetela. Hori izan zen elkartu zintuztena? Nik oso garbi eukinen beti, eta, Madrila joan itzanean kursotan, eta kurso batzuk zian formatzaileentzat formakuntza, eta zuzendaritza beste kurso batzuk behin nitun. Eta holako kursotan galdeketa askoen zein zan gure xedia, zein zan gure helburua, ez? Eta nik beti esaten nuen, nik gura dut hau euskera zikia. Beti esaten nuen. Eta hango eskolako arduradunak, niri irakasliek, beti euki izan daue hori goguan. Osea, hori zalan niri aurrera pausua egitea, bultzaketan nostan zerbait, ez? Bilbora ailaunitzanean, ailau aurretik peia ezauketan jendia, baina ailaunitzanean, Bilbon antzerki improvisatuko ekosistema dana gazteleraz da. Baina, gauz euskaldun batzuk, ez dakit, eguneko 10 bat edo izango gara euskaldunak. Eta hasi ginen, geure artean, zeo zein behar dugu, eta zeo zein behar dugu, eta zeo zein behar dugu hortatik, ingo dugu. Eta nola lan egiten duzu, zenik aipatu dut entrenatu egiten dela, ez? Antzerkia normalan esaten da entxeguak eta baina zuek uste dut ezberdintzen duzue, hau entrenamendu bat da. Nola prestatzen zarete, nola lan egiten duzue? Bueno, arau batzuk dauz, azkenian, arau batzuk dauz improvisaiteko, orokorrenak eta hola errex esategatik, eta arau hori ez, eta gainera hori, hau da, nik ezin jot ukatu edo ezin jot blokeatu inoren proposamen estenik horik, pertsonaia bat hartzen duzu momentutik guztizko konpromiso bat emun bizatzu, ezin zara pertsonaia epel bat izan, dauzelako arau batzuk bai edo bai bete behar dianak, eta horreik improvisatzera zoia zenean gorputzak justo kontrakoa eragiten dugu. Lehen oso ondo azaldu duzu sarreran, improvisazioak gorputzien eragitetun gauzak, zango eke ez? Eta gorputza entrenau behar da hori estein pasau, eta hori ordezkatu taldian historia bat improvisaitiko teknika deiketa esaten hau martxan jarri dein, danongan eta taldian. Entrena egin ditugu ariketak entzute aktibokuak, asko entzun behar da, asko. Detalle txikinak, begira da, entrenau behar da, eta gero taldian historia kontaitea be entrenau behar da. Bakoitzak gure historia behar nahi dugu kontau. Bai. Nik onartzen dut, nik adibidez improvisak eta askoz gehiago landu dut dantzan, antzerkian baino, eta baina esaten ari zinenarekin bat egiten dut ez, begiak irekiak eta oso taldean segia da bestela, improvisaketa bat bakarrik egiten baduzu, ados. Baina bestela, ez, osotasun horretan sartu egin behar duzu, eta oso adi eta entzute hori oso garrantzitsua da, bai. Ez egon behar duzu, guztira. Antzerkiko teknikak dia asko, Bai, karo. Eta dantzakuak be, oinazken aldizan abil viewpoint teknika bat da, eta hau dantzati datorra, adibidez. Jatorrixa dantzan dako, antzerkireruan da, eta, bakoitzak azkenien teknikak bere ganatu ititu, eta hori da, gauza estenikotako teknikak baino ez dira. Eta zuzara normalean taldearen dinamika eramate, esan nahi dut, taldean batzuk zarete, eta pixka bat hori gidatu egin beharko du norbaitek, zuk egiten duzu gidari lan hori batez ere, azkenan zu formakuntza handia duzu, eta, irakasle ere bazara. Bai, lehenengo aldiz nire bizitzan, antzerki konpainia bateko zuzendari ez? Bai, esan daiteke, ez da? Zuzendari artistikoa, esango ez? Eta emanaldi bakoitza esan dut bakarra da, berezia da, improvisaketak horrere teknikaz berdina daude gaiaren inguruan. Ez dakit egiten duzuen ikuslegoari papertxo bat eman eta beraiek esan dezatela, zuek ja batzuk eramaten dituzuen, nola egiten da hori emanaldiari begira adibidez? Bai, guk gaia, Euskal Herrian asko esaten da, gaia, bertzotatik bai, pentsatu dut, bai. Guk erabiltzen dugun terminologian motorea esango dut, ez? Motorea, nondik gaztezara sortzen. Eta bai, ohikoa da, show baten, papertxo baten,
historiaren izenburua eskaketa. Izenburua. Izenburua. Ez da derrigorrez gaia izan bihar, historiaren gaia. Eta horrela egiten duzu. Hola egiten dugu, eskatu leike leku bat, eskatu leike binkulo bat, harreman bat, bi pertsonaien artekoa, eta hortik hasi kontatzen. Hori da. Publikoak parte hartzen du holtzan, nolabait, beti hori adibidez nik lagun bat aipatu nuen aurrekoan, urduri jartzen da horrelakoetan, baina batzutan igual parte hartu dezake, beste batzuetan, ez? Zuek parte hartzen du normalean horrela? Kukoin montauta dakun, show hontan ez. Vale. Baina izan lehike bixar aldaketia, eta bai izatia, osea, edo inork, ikusten badugu inork igotia gura dauela. Bagian animatu zenuketa. Bai, animoko ginen eta lekutxo bat ingo gotzan, eta ze badauz dinamika asko olako jendiak parte hartu lehik. Bai, antzerki arruntean, edo, esango nuke testu bat edo dagoenean ez, edo pertsonaia bat, zenbenagian pertsonaia ezberdinak egin ditzakezue, aktore askori ez galdetzen zaie, zer egiten duzu holtzara atera aurretik? Batzuk testu harrapasatu, pertsonaian sartu ez dakit nola, zuek nola egiten duzu aurreko lan hori? Ni konturatu naiz, tekstu antzerkiko pertsonaia bat eta antzerki improvisatuko pertsonaia bat ezin giala konparau bat oso sakona dalako eta bestia oso azalekua dalako. Eta askotan antzerki improvisatuko pertsonaia bat urtetezara izenakin eta generuakin. Eta gero deskubritzen duzu arotza dala. Eta gero deskubritzen duzu hiru seme-alaba badakola, eta bananduta dauela, eta ez dakola dirurik, eta enpresa saldu behar dauela. Ez dakit, deskubritzen joaten zara aurretik ezer pentsau baino. Desberdina da, osea, sorkuntza oso desberdina da. Orduan atera aurretik, zerbait egiten duzu agian taldean, berotzeko, sentitzeko taldea? Bai, geixa hortik izaten da. Berotze ariketatan taldia osatu, sinistu nere kidea neri laguntzeko dauela, sinisteko momentu askotan joango dela pikutara dana, kaosa egongo dela, eta kaos hori danon artian zela baita aurrera etarako dugula. Eta hau benetan sinisten dan momentuan sortu lehizke historiak. Ze politia gainera, hori gustatu zaitazkun esan duzun, nik dakit nere izena, eta gero agian deskubritzen jungo naiz nire lanbidea edo zer denez, eta ze politia hola jolasteko aukera hori, ez, ematen du improvisaketak ere asko. Jolasa da. Bai. Nik askotan betzain dut guk umetan jolasten geba, da, noke? Bai, izan zu. Bai, izan zu dendaria, kani bestia eta hola, bada berdina, arau gehixaukin eta esteniko bihurtuta, baina atzera baldin bagoiaz, fonduan jolas hori da. Jendeari gomendatuko zionioke egiteko, ikasteko edo saioren batera joateko, ze askotan esaten duzu ez, atzera begira jolas hori, txikitako, baina badirudi gero bizitzan aurrera goazen enean, gauza horiek galtzen ditugula, eta nik esaten nuena ez, kontrolatuago eduki nahi dugula, ez dut, kontroleza ez, improvisaketak hori dauka, benga, horren jarri hor, eta egin, zer, nola, agian, erabili beharko genuke, jolastu beharko genuke gehiago, improvisatu beharko genuke saioetara joan edo. No, irakasle nahi zen aldetik, bai, esango dut. Baina, bai, zuk esan duzun alderdi horrei danak martxan jartia, nik uste dut onuragarri dala. Ze askotan, ez igual gure egunerokotasuna gugariena, baina igual lanak be, inkluso, baldintzan den gau, edo ikasi dugunak, edo, ez dakit, imaginau administratzaile bat, ez? Hor bai behar da kontrola. Eta kontrolik espadau, ojo. Bai. Zientifiko bat, informatiko bat, osea, koma batek dan aldatzen dau. Baina horrek gero igual bihurtzen dau persona oso zurruna, eta politia izaten da, klasera datozen pertsona zurrunak, dano gariela zurrunak, baina batzu bestatzu genio gixau etorri lehizke, deskubritzen dau benean, jolastu leikela edo, zurruntasun hortatik kanpo posibiliadiak dauzela divertitzeko,
eta euren arpegixa ikustia, oso polita da. Hori galdetu behar nizun, pixkat, ze ikasle mota dituzu normalean, edo nola ikusten duzun evoluzioa, ze askotan batzuk esan duzu, ez, ba igual, pertsona zurrun bat joan daiteke, eta nik esan du, nik hasieran beldurri zugarrian nuen, improvisatu esaten zuten bakoitzean, esaten nuen, ama, orain zer egin behar dut nik. Eta orain berriz, gozatzera iritsi naiz, ez, baina urteak pasa dira, horretarako, ordun, ez dakizuk aldaketa hori ere pertsonengan ikusi ote duzun, edo saioetan, hala, ez, hasieran, askoz ere itxiago zegoen norbait, ba orain, bueno, askeago edo sentitzea. Lehen urtean izaten da... Aldaketa nabarmena. Aldaketa nabarmena edo deskubrimentu politiak izaten dira, ez? Etorten dira, eta lehen 3 hilabetean iken ditugu ariketa batzuk, eta oin bigarren 3 hilabetean gauzen hontan, atzo bertan, klase baten, berriro dinamika berdinakin, eta eurak igarten daue, zela aldi hartan aurre inotzain ariketa horri erabaten, eta gaur aurre inxauen ariketa horri beste modu baten, eta horrez dago ezer esplikau berri baizik, eta beak ja gorputzian sentilen dau askeagoa dala, eta lehen sufriu edo zurru neon zan ariketa hartan gaur disfruta guen jauela. Haren nintzen pentsatzen, jarri beharko gintuzke, baina ez diote esango, igual jarringo gaitu eta blokeatu ingo gea. Igual jarringo gaituz. Ariketatxo bat egiten edo, Claro. Ez. Igual, ez, inigo ja ikusten ni urduri jartzen nahi zuzenian. Zergatik ez. Bai? Nik hemen gehiengoak agitzen duena. Ez, bueno, lasai. Banekin oianak ez esango zuela. Bakot bat izena dakona podcasta. Opa! Orduan, bai. Igual podcasterako, izan Materiala badaukagu. daiteke sortzeko zerbait. Venga, ingo dugun egon zuen, ni. Ez dakit. Zer egin behar dugu? Inbiar dozuena da. Zertako Inbiar esan dozu... Claro, zuk hasi duzu. Inbiar dozuena, osea, zuek hirurok izango zai pertsonaia bat. Ui, ados. Pertsonaia bat. Eta berba egiten dozue, ago bat zabalketan dozuen aldiro hitz bat esan da. Ara? Aha. Ados? Egingo dugu proba bat, bale? Sintaktikoki zuzenak dian esaldia gozatu behar dozue. Orduan batzutan tokau gozatzue, sustantibo guapo bat esatia, baina beste batzutan tokau gozatzue da bat esatia, ez? Da aportauko ez dauena. Orduan, bueno, hortik, esatu esaldi bat. Bale, ni hasiko nahi. Bai. Gaur. Goizean, Etorri, Naiz. irratira. Tolosara. Bale, hau zan, nik neik orduan pertsonaia bati elkarrizketat, zuek hiruro pertsonaia bat izan da, eta pertsonaia hori podcastea etorri da, dalako aditua, ez dakiz zertan. Aha. Venga. Baina ningo gala. Denbora daukagu edo, bueno, Bai. Minututxu batzuk. Venga, bueno, hiru galdera oikunak. Nei boligrafar hori zailurrera, ez, uste dut? Bale, orduan erabaki behar dugu zertan dan aditua. Hori zuk. Bueno, ez, esan nahi dut. Bai, izango zara aditua. Ui, ama. Izango zara aditua. Kalera begira. Kumen jostailuetan aditua. Gure pareko dendan, ume jostailu denda badago, eta horregatik. Hori izan da inspirazio iturria. Gire, baina barkatuenik mekanika berriro behar dut. Gu gara adituak, ez, jostailu den. Hori da, eta esaldi osat... Aditua hori, bai. Aditu bat gara iru. Ados, eta zuk entrevista egingo diguzu. Eta izena dagotzu garazi. Garazi da gure... guk izena dugu garazi. Bai, gu gara garazi. Zuk... Ni naiz garazi. Zu zara garaziren parte bat. Hori da. Eren bat zehazki. Eren bat. Hori da. Esaldiak beti zuk hasiko dituzu. Ados. Bale. Bale. Orduan... Inigo nik hartuko toin podcasteko. Gidaritza. Volumena hor ondo dago? Musikarena. Bueno, 3 galdera ingo eta listo, bale? Bale, galderekin. Kaixo garazi, gaur Naiz Irratiko podcastean hemen zaitugu, bueno, umen jostailuei buruz hitz egitera etorri zara, zer modu zaude garazi? Ondo. Egia... Esan? Urduri. Baina... Pozik. Oso ondo. Bueno, guazen, umen jostailuei buruz hitz egitera, bueno, jostailu bat asmatu berri duzu, garazi, eta gaur horri buruz hitz egiteko. Esaiguzu nola izena duen jostailu honek? Mukizu. Izena... Du. Mukizu izena du, eta mukizu jostailu horren ezaugarriak zeintzuk dira, garazi? Egurrezko. Piezak... Ditu? Eta... Norberak... Sortu? Ditzake? Nahi Dituenak. Oso ondo. Eta nun erosi daiteke jostailu hau, garazi? Mukizu jostailu hau? Azoka...
berezi... Guztietan. Bale, onaino izango ditzen. Gure lehenengo ariketa! Zer muzin deu? Bueno. Nik onartu behar dut, Ondo pasau duzu, ondo. nik onartu behar dut, musika arazoak ematen ari zitzai dela, eta pixkat nire ram zati bat hortzegoela. Bueno. Aitzakiak. Hau baino, ez da taldian zerbait sortzei, ontsin jo zuena. Ze polita. Oso polita da, Egia esan pentsatzen nahi nintzen, ze polita izango zen, bueno, ez klase batea junbarko nuke hortako. Teknikak edo ukitzea, nik ikasleekin noizean baina egiten dut, eta egia da, flipatu egiten dudala, umeek adibidez gaitasun duten, gai bat edo motore bat emanez, eta pan, egiten dizute hortan, nik batzutan pentsatzen dut, nik ez dakit horingo nukeen, Baina, bai, gaitasun handia dute, eta ze politia den, horrela jolastea eta hola ikastea. Eta gaur eman aldia duzue? Gaur laudion daku, bai. Zer dutan da? Gero esango dut agenda, baina dut. Zortzietan uste da. Zortzietan, eta prest? Bai, prest gauz. Oso prest. Gaina taldeko bat laudiotarra da, eta... Orduan espero duzu, Gaur euneko eunda amarra emon biharko dugu. Eta emanaldi gehiago badituzue supitukirekin hemendi gutxira dugu agendan aipatuko ditugu, baina bueno, hola baten bat aipatu nahiko bazen, no? Bai, daku laudiokua, daku otsailak bostian, Bilbon, biran, 4-3 antzerki jaialdiaren baitan, gero dakuna da martxoak 1 Zaldibin, martxoak 13 hemen, Tolosan. Bidaiarien txokoan. Gaur, zu sasigetariara ere bazarela kontatu digu norbaitek, hori ere kontatu digu. Bai. Ta tarte batean badator gainera, hemen gurekin aritzera ikiriri arte hemen aldago. Agurtu dau kristaletik. Eta hori xokua otsailak 20 aztu xat ostiral bat izango da. Eta, zer esamar nuen? Bai, hemen badago ikuslegoa, zaletasuna horrelako emanaldietara joatekoa? Berrixia da, bai. Osea, gaztelera zingia showak, eta show moduan euskeraz, gu supituko indela 10 urte bilginean, oso ibilbide motza, Bilboko impro show izeneko beste show bat egon zan, ez da olako, jendiek ez dago ezautzen edo gazteleraz ikusi dau, baina nik ustot, bai, badauela. Ustot bersolaritzak improvisazioarekiko injauela olako ibilbide bat, eta horreuki geikela publiko bat. Bueno, emanalditxoak badituzue, ez? Eta aurrera begira, ez? Hori da, joango zarete egiten, gu ere hemendik joango gara aipatzen, eta beste jolasen batekin nahi baduzu beste noiz bai, preste hongo gara, irukote? Bai, dudarik gabe. Bai, ez da? Gu era bate presto. Bai. Ez gara ingaizki moldatu, Ez. Izugarri ondo, ez? Bueno, hainbeste ere ez dakit. Nei izena gustatu zait, jolasarena? Mukizu. Bai, igual nabaritzen da ez dudala umerik, ez da? Agian ama batek ez luke inoiz. Mukizu, ez dakit. Igual arrazoi nik ez dut, bai, ez dakit. Nik ere gondo ikusi dut mukizu, Bai. Aizu, bagian, pentsatu behar dugu zerbait, eta hemen daukagu gure urrengo... Gure jubilazioa. Baspa patenta hori zen. Hori da, tita baten. Ez dakit boletina sartu behar den, nik erdu bai begira... Bai, baina oraindik 12 ez dira, naiz eta agurtu ere, barkatu, 11 hori da. Agurtu ere egin beharko dugu, eta tarte batean horrela ikeriri arte hemen kanpoan daukagula, elkar agurtzeko parada emango diegu. Mila esker, egoitza izpuru gaur gurera hurbiltzeagatik, gurekin kafe hutsa hartzeagatik, naiz eta inor kaferik eskaini ez dizun, irratsaio honetan, hori ere gure kontra, nolabait? Baina, tira, ondondo barko dugu etorkizunean nolabait. Eskerrik asko eta laizter arte. Zuei. Mila esker. Entzuleok aurrera goaz segituan, azken ordukoari heltzeko moduan izango gara. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostia aldea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6.
irratia. Goizeko 11:00 bagoaz azken ordukoaren bila Bilboko estudiotara. Itxaso Leonkareaga, egunon. Kaixo, egunon, Inigo, egunon, entzuleok. Ostegun gau honetan Donostian emakume bati egindako sexu erasoa ikertzen ari da ertzaintza, biktimak salaketa jarri ostean. Donostiako udalak elkarretaratzea egingo du gaur eguerdian, Alderdi Ederren ura gaitzesteko. Lakuako Segurtasun Sailak Europa Press agentziari adierazi dionez, ikerketa irekita dago eta oraindik ez dute inor atxilotu. Udaleko iturriek agentziari kasu honetan jakinarazi diotenez, gertakariak portuetxe inguruan izan ziren, Iba eta auzoan. Donostiako udaleko talde guztiek gaitzespen adierazpen bat onartu dute eta gaur eguerdian esan bezala elkarretaratzea egingo dute Alderdi Ederren. Gainera, sexu erasori gaitzesteko deitzen diren mobilizazio guztiekin bat egiten dutela adierazi dute. Onartutako testuan udalak gaitzespenik gogorren adierazi du, baita biktimari eta haren inguruari elkartasun adierazi ere eta bere eskura jarri ditu berreskuratze eta konpontze prozesuan laguntzeko behar dituen informazioa eta udal baliabideak. Gainera, premiazko bilera bat deitu du informazio guztia biltzeko eta erakundeen erantzukizuna eta biktimari zein haren inguruneari eman beharreko arreta koordinatzeko. Beste kontu bat, 2025 urtea 6,3ko langabezia tasarekin amaitu zen Eustatek biztanleria jardueraren arabera sailkatzeko inkestan, ostiral honetan argitaratutako datuen arabera. Inkesta horretan 2025ko 3. hiruhilekoaren aldean puntu erdi jaitsi zen, 6,3ko langabezia tasa hori ere nabarmen txikiagoa da 2024ko itxierakoa baino, 7%, hau da, duela urte bete, baino 7.600 langabe gutxiago daude. Eta ekonomia kontuez ari garela, gogorekarriko dugu ere gaur goizean naiz erratian izan dugun elkarrizketetako bat, izan ere, etxituta daude Metal Group enpresako langileak. Legution eta Abadiñon ditu planta bana eta ixtera kondenatuta dago. Uztailean Suitzako funts batek erosi zituen langileen parte hartzerik gabe. Irailean berriz aurkezpen ofizialarekin batera lankarga etengabe jaisten hasi zen eta langileak baimen ordainduekin etxera bidaltzen. Alarmak piztu zirela orduan kontatu du gurean Lab sindikatuko Oiane Torresek. Eman duten negoziazioa ere horrena bertan bera gelditzen dela eta erea totala izango dela. Hau da, bilantokiak itziko dituztela. Aste honetan ez daukagu inongo berririk, enpresak ez gaitu deitu, eta, plantilla zelan dagoen, guztiz desmoralizatuta, uste dute jolastu dutela horrekin, hau bazekitela, eta azkenengo momentura arte egon direla mareatzen, eta ez daukatela negoziatzeko irtenbiderik, ez adosteko borondaterik, orduan entorkizuna oso beltza, ikusten dugu Metal Groupeko egoera ez dela kasu isolatu bat, tamalez Euskal Herriko industria ondoratzen ari dela, eta milaka lanpostu arriskuan daudela, ez dagoelako benetako politika industrialik. Torresek uste du lehenagotik zekiela enpresak egoera honetara iritsiko zirela eta ez duela ezer egin. Eta hoiesek dira oraingoz ordu honetarako ditugun aipagaiak, errepideak lasai ditugula ere esan dezakegu, hortaz ordu bete barru jarraituko dugu informazioa berritzen. Eskerrik asko Itxaso Leon, guk aurrera egingo dugu, eta tira olako doinuetan eta horrelako koloreetan egin behar ditugu urrengo minutuak. Develope mugimendua lan egiten duen hanka Euskarri hankaren belaun mailara igotzen da eta poliki zabaltzen da posizio iriki batera eta han eusten dio kontrol ezin hobearekin. Ulertu duzue? Gutxi gora bera. Neri asko kostatzen zai develope on bat ezakit egiten. Orduan ulertu baduzue jantzi maiota leotarda, tutuak, bodiak, baletoko puntak edo dena delakoa
hasi da eta Develope dantza nazioarteko jaialdiaren edizio berria. Bilbo beste behin nazioarteko dantzaren gune bihurtuko da igandera arte. Helburua, dantza klasikoko belaunaldi berrien garapen profesionalerako plataforma izatea eta edizio honen berri pixka bat gehiago izateko telefonoaren beste aldean dugu Ola eta Balet elkarteko Jone Goirizelaia eta lehiaketako partaide noski. Egunon, Jone? Egunon. Oso zaila da Develope egitea, oianak esan digu berak ez duela lortzen. Bai, bueno, atzoa ziginen, arratsaldean euki genuen umen taldea eta gero lifartzaria, eta gaur goizean, bagaude gazten maila eta bueno, eta ja gero adinetakoekin. Orduen bai, atrapatzen nauzue bebekako aretoan, eta justo ensaioak egiten are dira lehenengoak eta besteak daude hemen kalera begira, orduan pasatzen direnak ikusi ahal izango dute, klaseak hartzen eta beroketak egiten. Bueno, horrek esan nahi du beraz, jada baletean ari direnez eta dantzan aritzen direnez gain, jaialdiak ere balio duela jende gehiagori dantzarako grina pizteko, ezta? Bueno, hori espero dugu. Egia esateko jende asko parte hartzen ari da. Zan behar duguna da, aurten 300 dantzari baino gehiago daudela momentu honetan parte hartzen, eta gero beraiekin batera etorri dira gurasoak, lagunak, eta gero kontutan hartu behar duguna da, guretzako erronka handi bat izan zen Euskal Dantzako taldeak ere aritzea, eta aurten 8 talde daukagu Euskal Dantzakoak, orduan gauza oso ona da hori gure dantzarako, eta bai, beste aldetik aurten ere mutilen kopurua asko handitu da. Orduen, emoten dagoena da, grina dagoela, jendea prest dagoela parte hartzeko, eta nahi duguna da ez bakarrik jendea parte hartzea, baizik Bilbon egoten diren edonor pertsona aukera izango du sartzeko eta ikusteko, eta guretzat gauza importantea dana galeta eta dantza, bihurtzeare gauza importantea Bilboko eta Euskal Herriko jendearentzat, eta nik usteot nolabait esateko lortzen ari garela. Bueno, zalantzari gabe, datu horiek aipatu dituzu eta harrigarriak dira, 300 dantzari gazte baino gehiago, hau badakigu ez, lehengo urteko edizioaren baino izen emate gehiago izan direla hori, ziur naiz urrengo urtean ere are eta gehiago izango direla, esan dezakegu orduan dantza klasikoa osasuntsu dagoela gurean? Bueno, dantza, hemen bakarrik ez da egongo dantza klasikoa. Nagusiek egin behar dute koreografia bata klasikoa, ze paimaikideak esaten dutena da, eta hori holanda klasikoa egiten duzunean, posturak, formak, belaunak zelan luzatzen duzun, edo hanka zelan ipintzen duzun, oso ondo ikusten dela, orduan holako bat egin behar dute, baina gero egin aldute beste bat librea. Hau da, nahi dutena. Horrek esan nahi du, hemen bakarrik ez dugula ikusiko dantza klasikoa. Dantza klasikoa oinarrian dago, dantzari pilo daude Euskal Herrian dantza klasikoa ikasten ari daudienak. Hemen gaur dauzkaguz, toki guztietako, Euskal Herriko bazter guztietako jendea, Nafarroatik etorri dira, Gasteiztik, Gipuzkoatik, Bizkaitarrak, iparraldetik ere, Biarritzetik etorri dira, orduan esan edadana da, Euskal Herrian dantza guztiak, baina klasikoa oso hartuta daukagula. Baina nahi duguna da, horretoz aparte beste gauza batzuk ere ikustea. Eta hor, aukera dago, bi koreografia egingo dituztelako, baina gero taldeak
taldeak egin aldute nahi dutena, eta taldeak badaude donatarikoak, dau street dance, dau purtsuben neoklasikoa deitzen dana, garaikidea, orduen sustraian dagoenea ikusiko dugu, baina beste gauza batzuk ere bai. Zenuen aurten mutil kopurua ere nabarmena dela. Nola ikusten duzu hori, garai batean beti esaten zenez dantzan mutilek, gutxiago edo egiten zutela. Nik uste dut aldatzen ari dela, baina zuek hori barrutik ere nabaritzen duzue? Bueno, konparatzen badugu igezko inskripzioak aurten egon direnak, ehuneko 10 igo da. Orduan horrek esan nahi deu, hemen gutxienez ikusiko ditugu gizon batzuk eta igez baino askoz gehiago. Hori gauza ona da, ze beti esaten duguna da, emakumezko taldetan asko daudela, baina gero gizonak gutxi, askoz gutxiago. Aurten hori zorionez gora joan da. Orduen, beti esaten ari garena da, konpidapena egin behar dutxegu gizonezkoei dantza taldera joateko, ikasteko dantzak, oso gauza erreza da, oso gauza ona da gauza guztietarako ikasteko, baina orain hain modan dauden futbola zazkibaloia eta holako gauzatarako ere dantzaria izatea eta hemen egiten ditugun ariketak egitea ona da ere horretarako. Orduen, ez da kontrajarria, posiblea da egotea horretan eta dantzan egotea. Eta hemen hori ikusi dugu. Horrek ez du nahi esan hori toki guztietan gertatzen ari dana, baina bai, gero eta jende gehiago joaten dela eta hori berri ona da. Zemezu garrantzitsua, badirela elkarrekintzan aritu daitezkeen azkenen mugimenduari garrantzia ematea da helburua, eta egin ditzakezula bi gauzak, egin dezakezula dantza eta baita futbolean aritu zemezu garrantzitsua. Horrez gain, lehenengo aldaketa urtengo edizioan aipatu dugu, izan dela, izen ematea gehiago egon direla, baina edizio honetan ere beste berrikuntza bat egonda izan dela Lifar sari berria sortu duzuela, ez da Jone? Bai, epaimaikiden lehendakaria Charles Just da. Charles Just da oso dantzari importantea estatu frantsesean. Lehenengo izarra eta lehenengo dantzaria izan da urte luzeetan Parisko ballet eta operan, eta geroan izan da irakaslea. Eta berak, Charlesek ikasi zuen Lifarrekin. Lifar izan zen bere maisua eta berarekin hasierako momentuetan ibili izana. Berak proposatu zozkun Lifar sari hori sartzea. Eta, guretzat oso gauza ona da, hori bat da olako saria izatea. Hain zuzen ere, aurten betetzen direlako gainera 50 urte Lifar hil zanetik. Eta Lifar izan zen pertsona bat dantza baleta sustraiztik aldatu zuena. Alde batetik koreografiatan eta pausoetan, baina bestetik eszenografian. Orduan hemen, sari horretara datozenak gauza oso bereziak egin behar dituzte, koreografia oso bereziak Lifarrek prestatu zituenak, eta aukera izan dute bere irakasleen izan danakin, hau da Charlesekin, berarekin ikasteko, zuzentzeko eta ikusteko koreografia horiek nola egiten diren. Orduen, oso gauza berezia da, importantea da, eta aurten da lehenengo edizioa sari horretaz, eta espero dugu hemendik aurrera gehiago izatea. Eta esan behar duguna da, naiz eta oso gauza zaila izan eta oso konkretua, 15 pertsona aurkeztu direla, eta horietatik 4 gizona dira. Begira, posten gara, eta zuk esan dezun bezala, errepika dadila datozen edizioetan. Aipatu dut nik igandera arte luzatuko dela jaialdia, beraz ez dizugu denbora gehiago lapurtuko, esan duzun bezala antxe zabiltza, eta lan asko izango duzu, beraz, besarkada bat emendik... Bai, eskerrik asko, baina maitu baino lehenago gauza
pare bat. Igandean, arratsaldeko 5 aurrera, itziera galaukiko dugu. Hor, sari banaketa egongo da, baina hor, ere, aukera eukiko dugu dantzari oso bereziak ikusteko. Alde batetik, etorriko dira Barkoseko dantzariak, gero, etorriko da Martin Diaz da bilbotar bat, amendik ikasi zuena eta Londresera joan zan, eta momentu honetan izarra da Royal Balleten. Baina baita ere, eta etorriko da bere bikotearekin. Eta beraiekin batera Mikel del Valle, baita ere amengoa da, bizkaitarra, eta dabil klaseak emoten eta konpainia badauka Madrilen, eta dator bere bikotearekin, eta gero izango ditugu beste dantzari bi, Gipuzkoakoak, eta horrek daude dantza egiten momentu honetan en la Compañía Nacional de Danza. Orduan, arratsaldeko plantela berezia da, eta nik uste dut dantza maite duen entzako aukera polita dantzari oso onak ikusteko. Gonbitea botata, haze izen puskak aipatu dituzun, eta plan ezin hobea urtarriaren 25 iganderako, beraz, eskerrik asko Jone esan bezala, ondo joan dadila jaialdia, eta iraun dezala urte luzez. Bale, eskerrik asko. Agur. Entzuleo goizeko 11:18 minutu, eta gu bagoaz aurrera gure zozketaren berri eman behar dizuegu edo, gogorarazpena egin behar dizuegu. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Ez dut inoiz lorerik, jamaina osabaian lurra, izan dut batzutan. Ez aitzik ez duenik, ametsandiaren gezurra, mingainaren puntan. Denbora joan zaigu, iraganaren arrizko bidei begira. Saharari kantari kontzertua hitz egin nahi dizuegu, eta Saharari kantari kontzertuaren inguruan bertan parte hartuko duten hainbat artistek ere hitz egin dute. Galdetu diote Mikel Urdangarini, zer den kontzertu berarentzat. Ez emate asko zailago izango litzateke, neure kasuan. Eta egia esan munduan badira milaka kausa, bezarkatzeko modukoak, eta haien alde lan egiteko modukoak, baina akaso gure eskura ez daudenak, ez? Kasu honetan, Saharari laguntzea eskurago sentitzen dut, eta horregatik nago, zerbait egin dezake dela sentitzen dudalako. Hauxe Mikel
Urdangarinek kontatutakoa, baina beste hainbat artista entzun dizakezue, beraien arrazoiak azaltzen Saharari kantariren Instagram kontu horretan, Olaia Intziarte, Itziarrituño, eurak beste hainbatekin, Einaute Lorritarekin, Aziza Brahimekin, Anarirekin, Esti Marquezekin, Iker Laurobarekin, Postal Kolekzionistekin, eta beste hainbat artistekin elkartuko direlako otsailaren 28an, Euskalduna Jauregian, sua enbarantza ere dantzan izango da bertan, duela egun batzuk gurean izan genuen, itxasoan dueza Euskal Fondoaren kooperazio teknikariarekin batera, eta guk zozketa bat jarri genuen martxan, bi sarrera barkatu dauzkagu, zuen artean zozkatzeko, eta Instagramen ere galdera goiuri helarazi diegu gure entzulei, eta lehenengo erantzunak ere jasotzen hasia gara. Bai, erantzunak aipatuko ditugu batzuk, esan gabe zeinek bidali dituen, anonimotasuna mantentzeko zozketarako, baino adibide bezala, jendeak parte hartu nahi balin badu, erantzunak aipatuko ditugu, guk galdetu dugu, esan dizuegu, sarrera bikoitza dugula Saharari kantari kontzerturako, eta galdetu dizuegu kontatu zergatik joan nahiko zenuken kontzertura. Eta entzuleek aipatu digute, pertsona batek dio, ospa dezagun memoria eta identitatea. Oso arrazoi ona, kontzertura joateko, ez? Bide batez. Zer gehiago, hemen irikitzen zaizkidan hauek. Palestinar herriarekin bat egoteko. Beste adibide bat. Musikak erresistentzia eta memoriarako bidea zabaltzen duelako. Hortxe adibide batzuk, horixe galdetu dizuegu, zerratik joan nahi duzun kontzertura, edo zer erantzun baliogarria da, izan daiteke, egun horretan planik ez dudalako. Egia da, orain arte parte hartu duten entzuleek, sekulako erantzun politak bota dizkigutela, baina haizu, musika gustatzen zaidalako, edo ikusi nahi dudalako Mikel Urdangarin zuzenean ez dudalako inoiz ikusi. Horrelako erantzunek ere balio digute, ez da baina nahi nego. Bai, zalantzarik gabe, azkenean da hitzaki bat, zuek lehiaketan parte hartzeko eta otsailaren 28an Euskalduna Jauregian herrien arteko besarkada, adiskidetasun, elkartasun, elkartruke, eta babes, musikaren bitartezko babes keinu erraldoi horretan, bertan egoteko, sarrerak salgai dira, Euskalduna Jauregiaren webgunean, baina guk esan da bezala bi sarrera dauzkagu zuentzat, eta nahi dugu zuekin elkarbanatu. Oraindik egun batzutan, mantenduko du lehiaketa hau, baina tira denborarekin ere, jakinaraziko dizuegu, hilabete eskas falta den horretan, hilabete honen bukaeran, 28 egun inguru faltako dira, hortxe jakinaraziko dizuegu, zeintzuk zareten irabazleak, aukera izan dezazuen ere, zuen bizitza planifikatzeko eta egun hortan aipatu dugu, momentu historiko bat emango dela, berezia uste dut edo zerren gainetik, eta da Aziza Brahim eta Einaute Lorri eta elkarrekin kantuan ikustea, baina hortik garatago beste hainbat ere emango dira, eta uste dut bertan egotea oso ezinbesteko dela, euskal musika maite baduzue, Saharar herria maite baduzue, elkartasun horretan, uste dut zerbaitek zentzurik baldin badoka kontzertu honek duela zentzua. Nik ezin dut parte hartu ez da? Ez goiuri. Ikusi dut, partaiden artean badagoela adibidez Fariba Seijan, eta aspaldian ez dut ikusi, eta aitzakia hona iruditzen zait, kontzertura joatea, Fariba ikusteko. Aizu, bakizu zegin behar duzun, ez da? Erosi sarrerak. Sarrerak erosi. Karagitu zuten gugana eta aurkitu ginen Saharan Esan dakoa Mikel Urdangarin, Fariba Seijan, Esti Marquez, Iker Lauroba, hemen izketan ari zeizuen bere kantuan ariko da bertan Postal Kolekzionisten kantuarekin, bertan izango da Olaia Intziarte, bertan izango da Aziza Brahim, bertan zuen barantza, bertan Jon Maia, bertan Itziarrituño, eta oraindik ere azken orduko sorpresatxoak seguru izango direla. Otsailaren 28an Saharari kantari
kontzertu puxka, baina kontzertu baino askoz gehiago ere baden, itzordua, eta zuekin elkarbanatuko ditugun sarrera horiek lortzeko, gure Instagram kontuan sartu eta bertan parte hartu konta iguzue. Nolakoa den zuen interesa, zein den zuen gogoa, zerk bultzatzen zaituen, kontzertuetan egon nahi izatera. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Goizeko 11:27 minutu dira eta lokatzetan sartu behar dugu. Baina lokatzetan gozo, ez pentsa edonola ere murgilduko garenik lokatza hauetan. Kuina pare bat eta bagoaz Iker Iriarterekin azken txampan murgiltzera. Gizonezkoa zara, seme alaba bat edo gehiago duzu eta 2021ko otsailaren 4 ondoren jubilatu zara? Adi, zeren Europako Justizia Auzitegiaren azken epaiaren arabera, zure hileko pentsioa 35 euro igo daiteke seme alaba bakoitzeko. Jarri harremanetan Ema abokatuakekin. Tolosan 611-411-868. Iker Iriarte, egunon? Berdin. Ni badakit Iker Iriarte gaur arratsalde gauerako jana plana baduela dagoeneko. Ezin diot beste zer proposatu? Ezingo diozu proposatu, baina... Biharko edo etziko. Hori da, baina bihar edo etzirako proposamenak nik uste onartuko dituela. Entzuleo, Goiana Maritorenak enberekin asteburuko agendan murgilduko gara, eta gaur ostiralerako badagoeneko baditugu, arratsalde iluntze parterako hainbat proposamen. Bai, gainera lehendabizikoa estreinaldia izango da, 7 urte, estreinatuko du Bidanian zerkitaldeak, Basauriko Sozial Antzokian gaur 8:00 eta Agurtzanen Txaurragak zuzendu du berriz ere beraien bigarren lan hau, eta aktore lanetan Aitor Beltran, Inigo Gaztesi, Candido Uranga, Jon Olivares eta Dorleta Urreta Bizkaia egongo dira. Eta bazkideak diren enpresa batean edo lankide batzuekin topo egingo dugu, eta bertan iruzur fiskalen bat egonda, eta ordenen artean ikertu beharko dute nor izan den erruduna edo norrez, edo hortxe negozio munduetan barrenatuko gara. Jon Plazaola, aita lanarekin egongo da Azpeitiko Sorea Suantzukian, 7:30 Goiuri azkenean joan altzinen, joan den astean. Bai, neski. Eta ondo? Ondo, bai, barre egin nuen, egia da pentsatu nuela, nola, ni ez naizen ama, haien ez nuela, nire ingurukoek bezain beste disfrutatu. Izenak dioen bezala, gurasotasunari buruz asko hitz egiten du, Jon Plazaolak bakarrizketa horretan, eta agian nik ez ditut eduki parkeko esperientziariek edo pediatrarekin esperientzia horiek, ez? Eta orduan barre egin nuen, baina are gehiago, uste dut, egingo nula. Beste kasuan. Bai. Gomendagarria ordun. Nahi duenarentzat eta guraso ez denarentzat ere bai. Etxea lana geuretik sortuakeko proiektuak, ez? Duela pare bat aste hasi ziren estreinatzen eta etxea Ordiziko herri antzokian eskiniko dute 8:30. Kaka berriz, korrikaren baitan sortutako lan hau, Lusoko Arrixurin izango da gaur eta igandean Lezon bertako Gezala aretoan 7:30. Tantxaka konpainaren desobedienteak 18/88 lanak ere biran jarraitzen du eta gaur Zarauzko modelo aretoan izango dira
da arratsaleko 8:00. Hemen izan genuen duela 2 aste Asier Ormaza aktorea, trajea lana aurkeztu zigun egun hartan Hondarribin zeuden eta asteburuak esan zuen beteak zituela gaur Zumaiako Aitamarin 8:00. Bihar larunbata Berrizko Kulturetxean 7:00 eta igandean berriz Erandioko Merkatu Zaharrean izango dira ordu berean 7:00. Promesarik txikiena lana, laguntasunetik abiatzen den lana eta komunitatera pasatzen dena, Andoaingo Basteron eskainiko dute gaur 7:30 Infinitu drama taldearen eskutik eta geuretik sortuatekeko proiektuen baitan dago. Jo, Abadinoko Txanporta Kulturetxean eskainiko dute 8:00 eta Bea Egiazabal eta Andurinez Zurtuza hemen aspaldi izan ditugu bakoitza bere aldetik eta aspaldi egon gabeko lagunak dira beraiek eta emanaldi hontan topo egiten dute beraien pertsonaiek eta beraien pertsonaien topaketa hortan azterketa antropologiko bat egingo omen digute. Baina baditugu beste batzuk geuretik sortuakekin jarraituko dugu, estreinaldia izango baita, zerbait sartu zait begian lanarekin eta ez dut jarri agangizen. Bai, esaten nun da. Geuretik sortuakeko proiektu asko normalean antzoki ohikoetatik kanpoko lekuetara eta mugitzen dira eta hori ere bada, ez? Antzerkia beste gune batzuetara eramateko modua eta hemen ere beste proposamen bat. Hemen izan dugu Egoitza Aizpuru eta esan du Supituki showa gaur Laudion Aiaraldea ekintzen fabrikan eskiniko dutela 8:00 eta dantza ikuskizun bat hemen daukagu. You have an inner soul, so what? Sopelako Kurtzio Kulturetxean eskiniko du 8:00 Larrua proiektuak bere lan hau eta politia eta kuriosoa iruditzen zait. 40 urtetik gorako dantzarien heldutasun eszenikoaren balioa nabarmendu edo erakutsi nahi dute eta erakutsi mugitzeko edo dantzatzeko adinik ez dagoela. I go get what I want from mine. You can't give enough to bleed me. I can't see what I don't need. I've been running through the fire, no smoke left to choke on. Hard like a fall, every promise I broke on. Built from the pain that they prayed I would. Eta biharko baditugu beste proposamen batzuk, Nor naizen baneki lanak bere birarekin jarraitzen du eta Azkoitiko Baztartxo udalantzokian bihar 7:00 izango dira. Eta igandean Bilamonako Gure antzokian 7:30. Arizona, Jon Plazaola eta Itziber Garmendia elkarrekin lanean dituen hau, Berrio Beitiko Maria de Maeztu Kulturetxean eskainiko dute 7:00. Itzulera itzuli dira eta Usurbilgo Zutegi aretoan egongo dira 7:00. Urantzu dantza ikuskizuna da eta Donostiako Antzokizarrean eskinuko da 7:30. Dantza eta perkusioa nahasten ditu akordioiaren soinuaren luzapen gisa. Atikeko bidantzari egongo dira bertan eta Manu Gaine konposatzaile, musikari, berak sortutako musikarekin. Eta Miradas Cruzadas dantza Amurrioko antzokian eskainiko da 7:00 Arai dantza taldearen dantza inklusibo ikuskizun hau. Mundua nola begiratzen dugun, nola begiratzen zaitudan nik zuk ni nola begiratzen hauzun, begira den inguruan bestea nola ikusten dugun. Ez diganderako jana proposamen bakarra, baina... Bai, aipatutako ez gain, Zuberoako maskaradak ari dira, eta igande hontan Ainarben izango dira, eta goizean barrikadak, eta txaldean berriz maskarada, beraz, egun osoko plana. Hauexek proposamenak entzuleok asteburura begira. Eta hemen Espiri Justizari gara entzuten, oianaren eskaera, dena esaten hasita... DJ Maritoren jarri du. DJ Marito. I go get what I want from mine. You can't give enough to bleed me. I can't steal what I don't need. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Naiz irratia, zuk nahi duzunean entzuteko aukera duzu egun osoan zehar. Bai irratia piztuta eta baita online ere. Goizean goiz hasi eta gauera arte informazioa, musika, kultura,
eta beste 11 gai jorratzen ditugu zurekin. Egunon Euskal Herria. Goizeko 8 eman berriak, egunon daizula. Egunon guztia. Arratsaldean. Arratsaldeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Irratia.naiz.eus webgunean sartu eta goiko banerrean agertzen den zuzenean entzun botoia sakatzen baduzu, une horretan bertan eskaintzen ari garena bertatik bertara gozatzeko aukera izango duzu. Zer zarte, kamionetan, kamioian ere musikakin eta juten diran eta bai. Ez dakit, korri pixkat ere egin beharko du, ze gainera Goiuri azken aldian entrenatzen ibili da, eta uste dut. Demora guztin ez du balio, kamionetan sartuta. Ilusio guztienak animatzen diteu korrika egitea. Ondo izan. Joaten zaren lekura joan da, eraman ezazu naiz irratia zurekin. Baintzule goizeko 11:36 minutu eta Iker Iriarterekin egingo ditugu hurrengo minutuak, eta gainera, zer esango dizuet, hemen ibiltzen zarete batzuk, Goiuri, oianare orrondu zaigu, eta baina bai, maite dutik ez dut, maite dut aztu, maite duta, eta gero, badira, Azken aldian ez hainbeste. Ez hainbeste. Badira, maite duten tartean etorri ez, eta bada espada maite dutak prestek hartzen dituztenak, Iker Iriarte. Egunon berriro. Berdin, egunon. Ezu maite duta prestatu duzu, eta guk maite duten bigarren tarte bat zabalduko dugu hemen, zuretzat espresuki. Eskerrik asko. Badakizu ez pasatzen dan, azkenengo bi gauetan ia loik ez dugu egin. Txikiarekin ia kentzeko modun, eskerra gaztetan gaupasak egiten eta entrenamendu onak egindakokean. Eta ez na ordu asko pasaezkeo, buru ere ordu asko negoten da bueltaka. Eta, bada ez ekarri dut, maite dut horretan, edo gustukoetan behintzat, Joseba Tapiak atera duen azken diskoa, Mister Eleizegi, Koldo Izagirreren bertsoak, koplak, testuak dauzka, eta disko bikaina iruditu zait. Azken aldean entzun dudan hobena, 9 kantu, guk altzoko handia, edo altzoko handie, ez izenez ezagutu genuen pertsonaiaren bizitza kontatzen du, eta pixkat, beak bizi izandako, baztakit sentipen, eta hoietara inguratzen da, eta benetan gomendagarria. Diskonen bitxikeria bat da, Joseba Tapia eta Arkaitz Mirarren artean grabatu dutela disko osorik, eta Joseba Tapiak ahotsa, soinu txikia, tres kubanoa, azpiko gitarra etzana, eta Iparragirre gitarra, nik Iparragirre gitarra zer den ez dakit. Eta Arkaitz Mirarrek tiple kolombiarra, buzukia, mandolina, eta tres kubanoa grabatu ditu. Eta osatu dute gauza. Hori Arkaitzek biolinik eta jo ez du. Beste dozenerdi bat instrumentu gehatze zeizkio Arkaitz. Bai, eta ez du gitarra elektriko, dantzekorik, gitarra arraroak, ez tiple kolombiarra, buzukia, mandolina, tres kubatarra, denak dira gitarra mota ezberdinak, soka gutxikoak, 3 sokakoak, 8 sokakoak, uste dut buzukiak izango dituela 4 soka, oraintxe behin jotakoa naiz buzukia, baino ez nago seguru, baina benetan nahiko instrumentu xelebreak, 8 soka ditu buzukiak, 4 bikoitz, hori da. Lehen ere, iruki horrek, Joseba Tapia Arkaitz Miner eta Koldo Izagirreren triangelu edo iruki horrek emaitza oso onak eman izan ditu. Oraingoan diskoa erreparoz ez dut esango erosin unik, baina, pentsatzen jo dezal nau defraudatuko edo aberreztan nire uste deten espektatibetara iritsiko eta alderantziz izan da, beraz behon deiela. Behon deiela, izu, Iker Gurrutxaga etxeontako musika aditu eta gure lagun handiak bizi-bizi erantzun digu. Iparragirre gitarra klasikoa espainola. Euskaldun baten eskutan lehenengoz Iparragirri ikusi diogunez, horregatik lizentzia hartu du Tapiak. Bea, eharra Iker, eskerrik asko. Tira, maite duta nola baite aipatu digu Ikerrek, baina maite dut eza edo gustoko ez duzuna ere ekarri duzu hemen Lokatzas Iriarte. Ez gustukoa gutxitxo esatea da, gorroto dudan jendea, ausartuko nintzatek esaten,
da kotxea doble filan uzten duen jendea. Doble filan itzulpenik ez diogu topatu. Saroi ere aritu da, eta pentsa horretan profesionala dela, eta bere hortan utzi dugu, beraz ondo esan da egongo da. Eta zuk ota ordaindu dezunean txukun aparkatu, etortzen da muturra hundiren bat, uzten du bere kotxea zurearen parean, tabernara jugateko, dendara erosketak egitera, amarena taperren bila, edo dana dalakoa, eta zu bera noiz etorriko zai, zure denbora gutxiago balio balu bezala, ez? Eta gaina ari dira zerbait ilegala egiten, eta askotan arro, jode, ilegalkeri bat egiteko baldin badukazu, sartu kotxea apeaderon barruaino, edo Gernikako arbolean barruaino, edo Gurpildun aulkien plaza horietako batean aparkatu, eta eman aurpegia isun bat edo jartze baldin badizute, eta bueno, nabari zait ez da, aste honetan olako esperientzi bat eduki detela. Nik duela egun gutxi zenuen horrelako bat, eta bozina jo, eta balkoi batera atarazan andra bat, eta baina, nik denbora pasan nuen bozina jotzen da, enuen nik ura ikusi, eta ez da entzuten ere, eta ez pentsa egin zuenik jetxi, eta ez, lehenengo balkoitik ikusen, orain noa, Ego jetxi zen da, esan nion, lasai, ni presagaben abil, baina beste baterako, zuk hola daukazun bezala utzi beharrean, metro bat aurrera gutziko izan bazenuz, espazioa bazenuen, hor kalea maiera bazen, ni aterako nintzateke, baino, nintzen fiatzen nore hongo zan, da kotxea rozatuko tezidan, ondo dago, zure ni potentzial horrekiko konfiantza faltak sortu du, nik hemen zai egon behar izatea, zuk ni irteteko moduan aparkatzeko aukerarekin bazinenean. Tira, jo que se, ez esango dizunik, denak ibiliko ginela inoiz bigarren filan ere aparkatuta eta norbaiti bozina joarazi horretan, baina bueno, onartuta, bai maite duta, eta baita maite dut eza ere. Gaurik eriri artek, bueno, bere lokazti propio hauetan, autonomoen alde egin behar du. Hori elitzateke hain lokatz giroa, zan litike, baina zein beste, baina parentesi artean beti dago, alde eta kontra eta alde. Autonomoen alde eta bajaren eta absentismo laboralaren kontra. Trakatun. Ez dakit oroituko zaten, Eguberrien aurretik, azken aldiz etorri nintzenen, amaitu genuen edo, promesa egin nun, urrena etortzen nintzen egunean, zerbaiten alde egingo nula, ez da edo abia puntua edo norbaiten alde egingo nula, edo saiatuko nintzela behintzat, eta autonomoen alde egitea okurritu zait. Ezeren aurretik, esan nahi nuke ni autonomoa naizela, eta hala izan naizela azken 15 urtean, eta, lanik egin gabe bizitzeko sekulako lan pila egin beharra dago, nire kasuan behintzat. Sarritan oso lan ezberdinak, baina gustukoak ia denak, ez denak, baina bai ia denak, eta ia beti sormenari lotuak edo sormenetik gertu ibiltzen diran lanak izaten dira. Baina 15 urte hauetako esperientziak eman didana da dekalogo bat osatzeko adina informazio, zer iruditzen zaizuen. Hasi ingo naiz. Ados. Lehenengoa da ez gaixotzea edo gaixotuta ere lanera etortzea. Bale, nik egingo dut pixkat deabruaren abokatuarena. Uzten diazu, Iker? Gutzi bare ere ala ingo duzu, beraz. Nire autonomoa naiz, eta ezartan hasi horretik esan barrizut Ikerrek esango duenaren edo itxura hartzen diot behintzat gehientxoenarekin ados egongo naizela. Naiz eta gai hau polemikoa den eta norbaitek antiprogresistatzat edo gu jotzeko tentazio izan dezaken. Ez gaixotzea edo gaixotuta ere lanera etortzea ados, baina nik pixat bainak jartzea alde horretan esango dizut ezagutzen dituela langile asko, gaixotuta ere lanera joaten direnak, badakitelako zeztulo edo ze arazo sortzen dituzten enpresan ez joategatik, edo euren arduradunek ez dutelako ondo ikusiko eta pixkate horren beldur. Hala eta guztiz ere, ados. Segingo dut, bigarrena da ez minik hartzea, edo min hartuta ere lanera etortzea. Hor ez daukat bainarik,
ze nik askotan zer egiten dudan nire denbora librean ere, ibiltzen naiz kezkatuta, kontuz, lanera joan behar da, hau egin behar duzu, musikaria zaren einean ere eskuetan minik ez hartu, gero jo egin behar da, bai, hemen... Mendiko lasterketetan, eski lasterketetan, orain izango dugu Bandres Karolo eta oso autonomo gutxi, oso kontanero gutxi ikusten ditu nik, eta oso aroz gutxi, dana die, suhiltzaile, irakasle, kapen lana egiten duna, eta ostia, ezin du kasualidadea izan, haber ze autonomo ezagutzen dezuen horrelako lasterketa baten parte hartzen duna, ez? Batetik, urrengo egunean, ez lukelako berdin errendituko, gainera edo 1.000-etan edo holako lasterketetan, ez da? Eta bestetik min hartzeko arrisku horrengatik. Nik, benetan diot, gaztegotan patinatu egiten nuen, nire ziklismo entrenatzaileak, prestatzaileak neguan eta patinatzea oso nazela eta hau eta beste eta multikirol horretan, patinaia. Saiatu nintzen patinak berreskuratzen eta patinak jantzi orduko kendu egin dituen, eta ez naiz berriz ere saiatu, jakitun erortzeko eta eskonmuturrean, ukalondoan, kolperen bat hartzeko eta beldur hori banuelako. Bai, hemen pixka eta dos. Baina goiurizuk ere bainetan sartzaitezke, Eske, ari zarete hemen tenis partida batean bezala, pa, eta txunditutan aukazu, Ni aukeran Federer. Ba, ni... Zu Serena. Ez, ni Omi Osaka. Vale, jarraitu egingo dugu. Gero 15 urte hauetan, karo, tokatu zain nire buruaren taxista izatea, ez dago kotxea elkarbanatuko dugu, enpresa gartzen dizun autobusik, zure buruaren taxista izan behar dezu, eta baita zure buruaren idazkari ere, neri ala tokatu zait behintzat, eta horrekin bat, tiket bai menperatzea, eta horrekin bat hankarik ez sartzea PFZ edo castellanoz IRPF beza eta abarrak egiterakoan, eta gaizki egin ezkeo isuna, ez diazue sinitxiko, baino atzo iritsi zitzaidan isun bat, eta bankura joan beharra daukat, telematikoki ezin dalako egin gaina, beraz hemen bukatutakoan bankura joan behar dut, ez nik edo nire ustez oso gaizki egin nuen zerbait konpontzera gaina, ez da? Gure buruen taxista, gure buruen idazkari izan behar dugu egiten dugun jardunetik kanpo. Bosgarrena izango litzateke, lana nik neuk sortzea, horretarako batzuetan behintzat ate joka aritu beharra dago, aurpegia eman beharra dago, ezetzak jasotzeko ere prest egon behar du. 6. da, berandu kobratzea, batez ere udaletxeak eta direnean, ia aztu egiten zaizu zer egintzen nuen ere, ez? Igual urterdi bat pasada daiteke, eta nik hipoteka ordaintzeko bankuak ez dit urterdi bat itxaroten, Eta hemen nik ez dut baina daukat, eta etzaitela topatu udaletxe batekin bere faktura elektronikoa erregistratzeko sistema, pixkat apartekoa daukan horrietako batekin. Zuk dagoeneko inbertitu duzu, zure bizitzan aste pare bat, ikasi nahiean zure sistema horrek nola funtzionatzen duen, eta... Eduki ditut olako pare bat esperientzia oso aberasgarri, eta norberaren pazientzia neurtzeko... Eta batera deitu, eta ez hori udala konpondu behar dizu, eta udalak esan ez hori izenpek konpondu behar dizu, eta izenpek esan ez hori faktur sisteman konpondu behar duzu, eta triangulo de las Bermudas bihurtzen da hori, bai. Horrekin pixka bat lotuta, ez jakitea hilaren amaieran zenbat kobratuko dudan, edo sikiera kobratuko dudan ere, eta azken 3 lirateke oporretan ez kobratzea, 14 soldata ez edukitzea, eta azkena ausarta izatea. Ausarta esparru laboralean, diot, baina behar du ausardia puntu bat. Okurritu zait, kantuak alazioen, guretzat berdin dira astea eta jaia, eta oso identifikatua sentitzen naiz, oraintxe ez dakidalako zer dudan nahiago. Ostirala iristea edo astelena. Eta esaldi horrek uste dut nahiko ondo laburbiltzen dula gaur egungo nire bizimodua. Hor nabil, ez dakidala oso ondo astelena iristea nahi dedan edo ostirala
iristea nahi dedan. Bueno, zer da bizitza, egia da gero, autonomo bakoitzak bere errealitatea duela eta izango dira, asteburua oso soil eta oso atxedenerako duten autonomoak ere, Ikiriri arteari zaigu pixkat bere esperientziatik, eta uste dute, kontatetu dituenetako batzu behintzat autonomo oroke nolabide euren egingo dutela. Belauniko denak orain Kristo. Baina, Ikiriri arteren analisian edo parte hartze honetan bazegoen alde eta bazegoen kontra. Bai, hori baino lehenago, hala ere, gaineratu nahi nuke, gure lan moduak eta edukita setosoa eta setatia izan beharra daola, kotxean bakarrik kilometro asko egitea tokatzen zait, jende artean ibiltzea, jende ezberdin artean ibiltzea, askotan lo gutxin da, askotan galbana edo biharamune horrezaka puntu batekin igual, eta ikasi dut, 15-20 urte hauetan, egun txarra daukazunean, ez etxi, ez gehiegi erori zulora, disimulatu eta saiatu hurrengo egunean buelta ematen, eta alderantziz, egun ona daukazunean berriz, ez konfiantza gehiegi hartu, eta saiatu hurrengo egunari adi egoten. Bai. Gero abantailak, zein izan daitezke, abantailarik garrantzitsuena izango da ziurrenik, neren buruaren nagusi naizela, onerako eta txarrerako, baina baita nere buruaren sindikalista ere, nere buruari egiten diot greba, nere buruaren aurka aritzen naiz nere eskubideen alde, orduan dana norbera izateak ere, gero loioik ez detela egiten gauetan, naiz harritzen. Naiz harritzen, da gero gozat esango dizut, nere buruaren jefe izatearen esaldi hori ere, dagoneko balizko konstituzio baten errebisioan edo Euskal Errepublika balizko baten konstituzio berrian debekatu beharko litzateke akaso ez. Gaur egun, azkenek urtetan ekintzailetasuna eta enprendedoreen mundu honetan eta startupak eta hau eta beste gehiagitxo ez ni nire jefea naiz. Pantomima full bat egongo da horrena seguro, ez? Pixkate ekintzaile bere buruaren jefe den horren inguruan barre egiten, esaldi hori errebisatzeko moduko. Ez daukazu nagusi putakumea edo, putakumea da norbera. Zuzara zure nagusi putakumea ikera. Exactamente, orduan, Bia, ez dakit kamarak hartuko du edo inigo. Hauxe dien, ere adibidez, azkenengo 2 astetako agenda fisikoa literalki ikusten duzue. Hau orain dara 2 aste, eta hau lehengo astean. Irrati tradizional bidez entzutenari diren entzuleentzat, beteta dago, boligrafo markaz lepo, kolorez, beteta agenda. Gauzak, horrelaxe bizi naiz, hil amaieran hipoteka eta gainerantzekoak patual izateko. Inigo esan duena, denda bat, edo taberna bat daukan autonomo batek, ziurreni beste modu batera ikusiko du dena, edo elektrizista batek, edo arotz batek, ez dakit. Baina hori uste dut gaina, ez naizela bakarra, edo gertu xamarreko zenbait lagun eta zorionez identifikatuta ere sentitu zaitezketela, ez? Bainigo edo oiana, hori zu hainbeste igual, ez? Baina, bueno, iruditzen zait hemen egon gaitezke. Bai, oiana eskakiatu egin zaigu, Oiana eskakiatu egin zaigu hemen, bai. Ardotu ginenik ez da. Bai, gainera nire autonomo izate horren zentzu handi bat, bada musikari izatea, eta horrek erabat lotze zaitu asteburuarekin. Nik askotan nekez edo zalantzaz deitzen diot lana musikari, baina alaxe da, bai lana da, eta... Zu gaur gauean lanera joango zara, holtza gainean egongo zarelako, nik gaur libratzen, 7etan bukatuko dut, baina gaua behintzat libratuko dut, eta ni bai ez naizela lanera joango. Guaindik gorputzako bantatze baldin badit behintzat, holtzaren bekaldean egongo gara. Espero dut, niri ziurtatu didazu alaxi izango dela, Bai.
Bueno, hemen ari gara gozatzenen Mister Eleizegi, Joseba Tapia eta Koldo Izagirreren lan honekin. Bueno, nik uste ekuazioan sartu ere, sartuko dugula Arkaitz Minerez, irukoak osatutako disko eder honekin. Baina Iker, uste dut orain bai, kontra horretan sartu behar dugula, azken 4 minututxo hauetan. Nolabait astea, hola, ahozapore, mikaztu xamarrarekin agurtzeko. Beste muturrean zein daude edo zein daudela sentitzen dut nik behintzat. Funtzionarioak, enpresa handi eta entzutetxuetako langileak, langile finkoak, irakasleak. Eta datu kurioso bat emango dizuet. Euskaldunok langile finen eta gogorren eta fama daukagu, ezta? Bai, hori gure mitologiatik eta gentilen garaitatik datorkigun zerbait. Fededun, zintzo, langilearen etiketa hori, ez da? Konsideratuko bagenu Euskadi, Baskongadak, Gipuzkoa, Araba eta Bizkaia Espainiaren parte direla, Euskadi da absentismo laboralik altuena daukan lurraldea Espaini guztian. 8,6%. Eta bataz bestekoa 6,6koa da. 2 puntu gorago gaude Euskadin. Espainian dauden bataz bestekotik. Eta gauza kuriosoa, absentismo laboralik txikiena daukaten lurraldeen artean Andaluzia dago. Eta gure begietatik Andaluzek eta beti alper eskakeatzen direnen eta fama eduki dute, gero datuak izaten dira, pentsa ezazuen, iaz, azken 3 hilekoan, 2025an, ia 80.000 pertsonek utxe egin zuten euren lantokian. Jakingo nuke gustura zenbat ziren autonomoak, 80.000 hoietatik. Gero, argitzen dizkia zuen pare bat zalantza. Baja hartu egiten da, edo eman egiten du medikuak, edo ezberdina da herri txikietan, edo hiri handiagoetan, eraginik baldu medikoa ezaguna izateak, edo inkluso zenbait herri txikitako kasuan laguna ere izaten da medikua, beti zalantza edukitzen dut, baja hartu egiten da, medikuak ematen du. Baja batzutan eman egiten dizute, bestatutan eskatu egiten duzu. Baina ez ezkoa esaten badu medikuak? Hori da, ez duzu bajarik? Orduan eman egiten dizute. Bai, baina gerta daiteke, uste dut hemen bi jarrera daudela, izu, baja emango dizute, baina lanera joan behar dut, ez, zuk ezin duzu lanera joan, hau beste duzulako, eta medikoak inbosatzen du, edo, etorri naiz baja eskatzera, eta medikoak baloratzen du, bai, ala ez. Pentsa, nik esango dizuet, adibidan, nire ezagun bati, medikoak esan zion barkatu, baino zuk jada ez duzu baja bat behar, zuk sindikatu bat behar duzu. Ala esan zion, eta bastante interesgarria iruditu zitzaidan. Ze, benetan, pertsona honek, medikoari kontatzen ziona zan, bere lan postuan zuen jazarpen egoera bat, bere lan eskubideen errespetatze eza, eta ari zen nolabait, guzti horri ies egiten, mediku baja baten bitartez, eta gaizki sentitzen ari zelako noski, baina medikoak esan zion, hau, hilabete dara mazu bajan, uste dut, hemendik aurrerako bidea ez dela bajan medikoa, baizik eta zure lan postuan, zure baldintzak eta zure egoera, eta errespetatzea, eta horrela esan zion dago. Irakasleak adibidez, badira nik luparekin begiratzen ditudan kolektibo bat, zenbat irakasle egoten dira bajan, oporrak iritsi arte, eta oporrak iritsitakoan, egoerrietan, estesantutan udaran, alta hartu eskiatzera joateko, edo Australiara surf egitea, eta ez dago sindikaturik horrezkoa sartu duenik, eta ez sartuko nahi nuke hemen deabruaren abokatu izan, baina ezin dut, ez daukat. Uka ezina den zerbait da, eta uste dut honi bueltat eman bartzaiola, eta are gehiago baja luzeek nola ekainaren 15ean alta jasotzen duten, oporrak kobratu, eta iraiaren 20ean, lanpostuan egongo ezten irakasle interin horrek, itxaron behar duen, berriz ere baja hori, eta nor kokatu, hau gertatzen da asko ez, gehiegi. Sindikatuan nun daude. Ordezko gaixoak. Bai, ordezko gaixoak. Eta uste dut hemen ez dagoela ez baina, eta ez nabardurarik. Baina guardiko mabiak dauzkagu Iker. Bukatzeko, enpresa handietako zenbat langile gartzen du baja, ari naiz, eta hemen gertu xamar dauzkagun, Kaf, Irizar, Ampo, eta denboraldi luzeak egin bajan, lanerako moduan daudenean ez, zenbat zikloturista dago,
ziklista profesionalek baino gehiago entrenatzen duena, diru publikoak subentzionatuta. Asko ikusten ditut karreteran. Beraz, zer pentsatua ematen dit. Eguerdiko 12 lokatz gehiago erik ez gaurkoz, baino gehiago egongo da. Bankura noa, isuna ordaintzen. Zikeriri arte, laizter arte, aio. Entzuleo, bagoaz azken ordukoaren txanda, oraintxe informazioaren zat txanda hementxe naiz irratian, eta gu astelenean izango gara bueltan, goizeko 10:05 zuekin kafe hartzeko Goiuri, asteburuna pasa. Berdin. Oian, asteburuna pasa, agur. Keep calm and bigarren kafea.